iriaz jabetu nahi bazenuten, huts egin duzue. Rena gurea da. Ezke janera nena da. Nik azkarren izan nahi dut, bera bezala. Bani ikusezina eta ezagertu. Aitona, etorri ona. Txo, etortzeko. Utzi oso ba, bere munduan dagoena. Bere munduan, eh? Begira nola esnatzen duan. Zure txanda. Jo, Begira zer oparitu didan nire osabak. Komikian bezala baietz. Maltzurdena irabaziko diegu. Jahu! Amaketxe zaldatuko garela esan dit. Beste zaldat, eh? Beste hiri bat, eh? Nuen ez zinela etorriko. Ezkerrak azkarra nintzela. Iriaz jabetu nahi bazenuten... Gutxe egin duzue. Tren hau gurea da. Tereza! Tren amalduko dugu! Elkarrekin borrokatzeko itzuleko naiz. Tereza! Agur.